Musika zuzenean telebista saioa Durangoko liburu eta disko azokan izan da aurten ere. Datozen minutuetan azokak musikalki eman duenaren berri izango duzue, protagonisten ahotsetatik. Balio dute kolektiboak ere, jarri du bere estantxoa hemen Durangoko azokan, eta nobedaden artean bizaldi taldearen disko berria, diskazoa. Eskerrik asko, Koldo, bai, lozena, esnatu da, eta hementxe gaude. Ia gutxi asko erdizka saltzen dugun. Esan daiteke, olako bezalako talde berrientzako, ez duk urte batzu dara mazkitu, baina lehen diskoa da honakoa, azoka oraindik ere plataforma polita dela, ez? Bai, nik uste beharrezko, hala azken finean erakusleio bada, eta erakusleio ahalik eta guztietan egon behar degula pentsatzen dut, bai, zentzu horretan, bai. Horrekin batera, esan bezala, balio dute kolektiboak, hainbat lan argitaratu ditu, eta bideo horretan esan daiteke gauza berria deskubritzeko txoko polita dela honakoa. Bai, azken finean 7-8 taldeko osatzen dugu kolektiboa, eta aurten gurea izan da nobedade bakarra, baina hurrengo urteetan ere etorriko dira berriak, eta nik uste interesgarria dela Donostialdeako panorama pixka bat ezagutzeko. Eskerrik asko, Eneko. Zuri! Guapos como Solano, leyendas como Tapia. Guapos como Solano, leyendas como Tapia. Aldezarrena igota txuruna. Aurtengo azokan ere Chill Mafia taldeak badu bere postua. Hemen gabe Kiliki Fresko eta Flako Flonkirekin, eta aurkoan aurkezten ari dira eskuartean daukaten kasete formatuko lana. Zer da zehazki bertan topatuko duguna? Gure aurreneko mistipa, berpizkundia eta bar, kontua dek, ateratia gula kasetean ze diskoak ateratzea gaur egun ez du inolako zentzurik. Orduan, eso, sakas kasete y te ríes un poco de la peña. Eta hori. Eta bertan topatzen da sarean digitalki egondan disko hori, ez? Bai, hoi da. Atera ditugun single berriak ez, aurrekoak. Berpizkundia. Baina, kitxo. Flako, bira maiera iragarri duzue. Zakitzen bat kontzertu, baina orain ja burua imaginatzen du beste disko baten izango duzuela. Nola izango da bira maiera hori? Iruz palau disko gaudeko izteni hasi. Bai, batera. Bai, eta hori, kontento, bira egin dugu de puta madre, bukatuko dugu ja, hiru hilabete hasi de descanso, eta azkeneko kontzertuak dira, a ver, kamara. Dale, mani. Vale, 10 de diciembre, Cool Madrid. Amazazpian Jimmy Jazz, Hemezortzian Itxaurrondo, Donostia, San Sebastián, Oitabian, Café Antxokia, Bilbao, Oitamar, Diciembre, Rasmataz, Barcelona, eta el 5 de enero, Iruñan. Urtarrila. Beraz, bira itxiera, etxean, zentral aretoan, aritu zarete ere pandemia garaia honor, baina hau berezia eta izango da, ez? Ba, jo, beste gainera pandemia garaian aritu ginenan, se lio de la hostia, lehenko kontzertu izan genuen amaitu, no seke, hau amaituko da, eta de puta madre. Bira amaitzeko. Eskerrik asko, hemen Chill Mafiaren estandean, eta disko berrien zai, kantu berrien zai, garatzen gara, eskerrik asko. Lasai, Aister Barru. Diabolo Kidi taldeak ere disko berria ekarri du azokara, Julenekin gaude taldeko kidea, eta berak aurkeztuko digu taldearen iraupeluzteko lehen diskonetan zer dagoen. Hori da, gure lehen lan luzea edo bigarren lana, zekin nola deitu behar lehen. Hau da, lehenari begira, ustez gehiago landutako doinuak dira. Testuretan gehiago sakondu ditugu doinuak, soinuetan ibili gira bakotxa bere instrumentuan. Sikatzen nola garatzen algin dituen gure komposizioak. Eta grabatu ginen 2020ko abenduan James Morganekin mungian. Eta biziki pozigira atera den lanarekin bizikiko. Naiteke lehenengo diskoa Diabolo Kiberan disko txikia zen, disko freskoa, erritmo dantzagarria ziren nagusi, honakoan ere, baina badira gauza gehiago honakoan ere, ez? Erritmo aldetik ere badira variazioak. Bai, hori da, lehena zen gehiago sortu genelaik espiritu lasaiagoan edo bajiagoan egiten ginen gure musika, jendezagon. Eta hor, ukan dugu denbora gehiago ere konfinamenduarekin eta garatzeko genituen kantuak, eta ginen gogo hori ere sintetizadorekin eta lan egiteko, beraz bada
Bada, bai soinuetan eta bai komposizioetan ere lan gehiago bai. Ba, esan bezala, Diabolo Kiwi, Uin Galduak diskoa, hemen, Bañoleten estandean. Espalak taldearen estandean gaude, Juanjo eta Inautekin, disko berria ekarri dute aurtengo azokara, eta hori galdetuko dugu, zer moz dijoa disko berriaren aurkezpena? Ondo, guztua gaude, ja atea genula hilabete batzuk dira, baina bueno, haindik gabiltza aurkezpen biran, ja zorionez zutik jotzen hasi gea, eta bueno, egun hauetan hemen tokatzen zaigu gotia estanean, gure topatu disko berria saltzen bai. Inau, denbora laburrean bi disko atera dituzue, abiadura bizian dijoa taldearen sorkuntza eta kontzertuak ere areagotzen. Bai, nik uste bastante jo deula, etzan erresa urtengo urtean kontzertuak ematia eta eman ditugu, desente, eta badazkau gaindikan disko honekin, aurkezpen birako kontzertu gehiago. Baina, bueno, lanian nahi geha, eta nik uste bai urrengo urtea behira, beste diskon bat heroiko ala igual, eta goguakin, gogotxu gaude, eta lan nahitu goguakin. Bale, eskerrik asko. Eskerrik asko zuei. Zaila den etxe bat sortzea, beste etxe guztiak hor daudenean aspaldi. Idoiak ere badu bere txokoa hemen Durangoko liburu eta disko azokan, Ilun eta Bar diskoa aurkeztu genuen bere garaian Hamaika telebistan ere, eta kasu honetan hemen jendearen aurrean diskoak sinatzen eta saltzen. Bai, lehenengo aldiz hemen azokan. Bueno, azokan ez, txikitatik aukiote ohiturie etorteko ona urtero. Orduan, aurten nabil bizitzen azoka beste puntu batetik, baina oso pozik momentuz. Azken finean, esperientzia polita da ikustea zure zaletuak, disko erosten duen jendarekin egon, hitz egin eta gauza komentatu, ez? Bai, azkenien da badanok elkartzeko bide bat, ez? Bai artistak gure artien, bai gentiaz eta eskertzeko azkenien baureke gure lana rekonoziruten daudelako. Zan daiteke, kontzertu esente eman dituzula diskoa aurkezten azken hilabete guztietan, orain nahiko isili zaude, baina imaginatzen dut asmo berriekin. Bai, oin neguko bira hasten dugu, topera ibiliko gaberriz Euskal Herri osotik, orduen motibaute eta abestisek sortzen beti, orduen etorriko diez, etorri bierba die proiektu berrizek. Ni esker Idoia. Zuri, eskerrik asko. Iker Martinezekin gaude, bera ere ekarri du disko berria azokara, Zaldi Errenak taldearekin egindako dana da honakoa, hegaldiak izena du, eta esan daiteke disko berrian badirela goz berriak ere, ez? Bai, lehenengo aldiz zea da, taldeekin grabutako diskoa. Normalean baino, aurreko diskako baino, pixka rockerua elektrikua, eta bai horri dia aldaketa, taldeekin lana egiten ohituta, taldean prestatutako lan bat, eta nire kantua diak, baina talde izaera bat dakula esalek ez, eta soinu bat, eta horrek dakarren dana ez. Eskerrik asko Iker, hegaldiak diskoarekin geratzen gara, eta ondo segi. Ondo, eskerrik asko. Itzalpen diskutatuta eguzkitik iesi, proposamen berrik merkatun ez dute babesi, tazenek mezi izuk ez behintzat paparatxi, humiltasunak iten du gizaki. Ahotsenean jarraitzen dugu eta kasu honetan Nikoltina taldearen kontzertu horretik gaude, eta beraiek Nirvana diskoa aurkeztuko dute emanaldi honetan, taldearen, egitasmoaren, bigarren iraupen luzeko lana. Arratsaldeon Kojo, bai gure bigarren lana da, zuk esan dezun bezala Nirvana izena du. Eta lehenengo diskoa bezala Estepi Selecta grabatu digu, gua estudion eta instrumentalak ere bedek dira. Eta gogo handiz gaude gaur aurkezteko diska, gaina Durangoko auzoka izan da gutzako kriston ilusioa emateigu eta kriston gogokin. Lehen disko freskoa zen, dantzagarria, oso gustora entzun genuena. Honakoan badira gauza gehiago ere, erritmo gehiago badira, gauza berrietan probatu duzu ere, beste pauso bat aurrera, ez? Bai, azkenen gure mentalidade hori da, ez zaigu gustatzen beti gauza igualak itea. Eta disko atera baino lehen dez genuen esan, hau eta hau inbehar dugu. Eta momentun ateratzen juntzian, kontzeptuk, estilok, melodiak, eta ateazitzaigun estilo ezberdin
egin asko itea, adibidez regetoi bat daukau, jungle bate baita inoiz ez teula egin, eta hoxe, bai oso pozitatu da bintzat. Diskoa entzuten gozatu dugu, orain zuzenekoan gozatuko dugu, eskerrik asko. Eskerrik asko zuen. Joseba Tapiak ere badu bere txoko hemen Durangoko liburu eta disko azokan, eta disko berri bat ere besapean. Egon edo ez egon, Joseba, disko berriagaz hemen Durangon. Bai, alaxe da, eta justu Durangorako, gainera, justu, zehatu dugu. Aurkezpena ingo dugu hemen, gainera, asteartean, eta urrian grabatu genuen, 10 kantu euskerarentzako. Disko berria da eta diskonetako protagonista trikitia beharrean akordeoia. Ez dago protagonistarik, 25 bat musikarik parte hartu dute eta instrumentuak dabiltza gora eta bera. Kantuak egiterako garaian bai, akordeoi kromatikoa izan da kantu hauek aurkitu arazi indizkidan instrumentua, hori bai. Hautsak aurrotu ditu zure promozio kanpainak sarean, orain diskoak maila eman behar du ez, ozer? Bai, esan diate kasi musika baino hobe nukela zinera dedikatu. Hoxe, bitartean, egon edo ez egon diskoako kantuak ikasi eta gero zuzenekotako prest. Justu horrebileko nahiz ikasteko. Dio jendeak ikasteko, Zu bintzak jaingo dituzu. Mi esker, Joseba. Zuri, agur. Azokan jarraitzen dugu eta hemen gaude Julen Alonsorekin, berak ere disko berri ekarri duenera, Bihotza izenekoa, zer topatu dezakegu bertan? Bai, arratsaldeon. Bai, diska berri atera dut, Eskuetan Bihotza izenekoa, eta bueno, hau nere bigarren diska da, eta esango nuke aurreneko diskan kutsua dakala, baina instrumentazio aldetik sartu nahi izan dut pianoa baita ere, jotzen dutelako pianoa, eta ez nahi izan baita bakarrik limitatu trikitixara. Hemendik aurren nahez pixkat, hori, beste instrumentu batzu hartu eta probatu gauzak. Earki, entzuten jarraituko dugu, mila esker. Eskerrik asko. Larrek bat taldea ere diskoa atera du aurten, 4 kantuz osaturiko vinilo txikia da, eta hemen daude diskoa aurkezten, zer topatu dezagu bertan? Bueno, epe honetan 4 abesti azkagu, gure lehenengo 4 abestiak izan zianak. Eta, bueno, iruko formatuan, imaginatu dezakena publikoak pixka hori, punk rock klasiko hori, jendeak esaten du post-punk ikutuekin, edo metal ikutuekin igual, momentu batzutan. Baina, bueno, etiketez haratago, entzun dezala jendeak eta epai dezala. Esan bezala, zuen 4 kantu biltzen dira bertan, errepertorioan kantu gehiago badira, noiz iritsiko da lan berri bat? Bueno, hartan agia, entsaiatzen, alde neurrian hori, ez dakit, ibili aste honetan entsaiatzen eta orain, abendura arte kontzertu batzu dazkau, eta gero espero pixka erritmoa jetxi eta gehiago entsaiatu eta ez dakit, udaberrian edo udara, ez dakit. Ez dakau presio gehiagi, Hoxe, Larrek bat. Arratsaldeon, Lide, hemen gaude, Lider taldearen estandean, disko berri bat atera duzue, Hutsa zen helmuga eta Hutsa zen helmuga. Esplikatu nun grabatu duzuen eta nore itxian diskoen eraino? Diskoa grabatu dugu Garaten, Andoaingo estudioetan, Kaki Arkarazorekin, eta udara hontan izan da. Diskoaren abestiak sortzen hasi ginen 2020ko itxialditik, aurreko diskoa atera berri genuen eta oraingoan pandemiak eragin zuen denak etxera jutea eta hor hasi ziren sortzen abestiak, eta hoxe, 11 abesti, eta
pozik. Joska, diskoa kalean, zuzeneko emanaldiak ematen hasi zarete, bendara gutxi Madrin aritu zinaten, Ondarrun da Murrion ere, zeintzu dira aurrera begirako asmoak? Bueno, ez du izan ez zela, horrena hasiria pixka bat Espainiar estatuan eratea geha, eta ikusita harrera ona izan dela bai Amurrion eta Ondarrun eta baita Madriden ere, bueno, hautsenean joko dugu asteazkenean, atxaldeko 4 gutxitan, eta gero, hurrengo astean Algorta daukagu, eta ja, urtarrietik aurrera hasiko geha pixka bat aurkezpen fase hori hiriburuetan, urtarriak 27an Bilbon, 29an Donostian egongo geha, eta gero ja, jungo gara iragartzen petxa gehiago, baina, bueno, egunean badaukagu hor gure biratxoa anuntziatuta, así que, gogoak. Mila esker bilei. Lorratzen atzetik, bizi eredu berri baten bila. Musika zuzenean estandean disko gari topatuko ditugu, horietako asko kaleratu berriak, eta hau da, Zeker taldearen kasua, hemen dugu gure ondoan Lier, eta berak aurkeztuko digu taldea, bai eta diskoa ere. Lier musika errepidean denbora asko, eta proiektu berri batekin orain, aurrera, Zeker. Bai, bueno, ja urte pilo bat gabizela musika inguruen eta hola, eta bueno, pandemia egoera honetan eta bizi izen dugun denbora honetan, egon die abesti batzuk sortzeko denbora egonda, eta abesti batzuk sortu, talde gabe egon, eta bueno, ze momentu ona, lagunekin juntau eta disko berri bat eta eta egisa esan oso pozik emaitzakin, eta bueno, eskusa bat musika egiten jarraitzeko eta guztetan jaguna egiten jarraitzeko. Diskoa esan daiteke punk rock giroetan datorrela eta grabaketa berriz Lorenzo Records estudiotan. Bai, bueno, oinarteko gure ibilbidea ikusitza, dana hildo beretik, punk rock hildo horretatik eta influentzia yankiekin eta bueno, melodiak eta pizkat hori landuta. Oraingoz gozatu dezagun lehen disko honekin eta kontzertuen esperoan jarrai dezagun bidean. Mila esker. Ja, zeuri, mila esker. Maite dugunaren alde. Ez zegoen nola galdu denbora aurkezteko beste modurik. Naturalago eta taldeago sentitzen garen horretan. Nola bestela. Inongo planetan sartzen ez den sektore honetan. Honek aurrera jarraitu behar du. Horregatik, hemen da, eman ez genuen kontzertua. León. Milaka aldiz egun berdina balitz bezala aurkezten da dena. Durangoko azokan beste egune importante bat ahotseneako karpa izaten da, kasu honetan Plateroenan ari dira kontzertua eskaintzen eta berriki eskakitan taldea jo du, berriki aurkeztu duten disko berezi bat aurkezten. Hori da, aurten etorri geha hori zuzeneko disko batekin, gehi bi estudioko abesti berri, eta hemen aurkeztera, azkenean nola galdu denbora disko hori berpizteko edo behintzat aurkezteko eta zabaltzeko aukera izan da, eta hortan gabiltza, aukera dago egia esan. Eman ez genuen kontzertua, izan du diskoa, bertan biltzen da taldeak zuzenean dana, gehi bonus track bezala, esan bezala beste bi kantu, ez? Hori da, hor taldean bildu genuen kontzertu hortan, bai gure kontzertua izango zenaren muestra txiki bat, txikia ez herria edo horrela, eta gainera gonbidatu genituen bidelagun izan diren Juanjo, Isa Sakara eta norbait zen zait, baina bai, eta hori erakusteko jendeari zer genekan prest, eta berek ikus dezaten ere bai zer zegon, eta bera aukera dakagun ere hemendik aurrera hori aurkezteko eta gauza berriak ere bai. Esan daiteke, ordu erditxo baten aritu zarete hemen zuzenean, sensazio onak, ez? Oso onak, azkenan hau beti da pixkat estresantea, gaur guk ere moztu dugu pixkat aitzeak ez dira etorri teknikoki erresagoa zelako, baina teknikoek oso lan ona egin dute, publikoak oso ondo erantzun du, eta egia esan disfrutatu dugu beti bezala, beroa zegoenean giroa moztu behar izan dugu, baina oso ondo. Juantxo Arakama, azuzetela leno. Juantxo Arakama parte hartu duela ere, eman ez genuen kontzertu berezi horretako bilduma honetan. Eskerrik asko eta kontzertuen ikusten gara hemendik aurrera. Mi esker zuei. Hemen gaude Gatibu taldeko bi kideekin eta lehenengo galdera aipatu, ondala astebete egon zineten beken kontzertua eskaintzen eta ja garaia zen egiteko kontzertua eta vibrazio oso positiboak, ez? Bai, egia zen ja laugarren data izan zen
da ja pisu handi bat kendu dugu ganetik, baina gainera kendu dugu pisu bat, baina era oso honean, esan nahi dut, disfrutatu genuen pila bat, ambiente eta energia oso ona egon zen kontzertuen, eta nik uste dut, azkenean itxaroteak merezi izan duela. Zuen kantu bat dio, ez? Bizitzeko gogoa, somatu zan asko, ez? Pila bat. Bizitzeko gogoa handia, zegoen hor, naiz eta maskariekin egon, ikusten zan jendea ari zala disfrutatzen eta dantza egiten, eta duda barik. Atzera begira jarrita, 21 urte, musika errepidean, diskografia oparo bat, eta egundaka kontzertu etakin milaka, baina egundaka luze, ez? Galdera hori egin zidaten atzo, Aretxabaletako instituto batetan da ez nekien erantzuten. Gaizkak ere uste dut ez daukala datu hori, ez dugu kontabilizazio bat erun. Eta ez dugu ideari pesema kontzertu emonal izen dugu zen 21 urtien. 500 gora bai. Esan daiteke gatibu errepidea erreduen talde bat dela, ez? Furgoneta hartu, berriki Galizin izan zarete ere kontzertu eskaintzen, oraindik horizonte berrien bila. Galizin izan gara eta Gironan ere izan ginen orain dela gutxi, eta iparralde Euskal Herria da, baina. Eta, gure asmoa alik eta gehien Euskal Herriko mugetatik irtetzea da, eta bidean, errepidean pneumatikoa erretzen jarraitzea. Hoixe da, bidean ikusiko gara, eskerrik asko bilei. Gabigaren estandean gaude, Franekin eta proiektu berri bat jarri duzu martxan, beste hainbat lagunekin. Ezerezetik, derrepente esian amaitu zen, denbora bat pasa da, eta zure burmuinan hasi izan zerbait mugitzen eta zerbait badago kalean dagoeneko. Zelanda, galdetu altzenia ez da, eta Zelanda. Bai, egia esan burua geldik mantentzeko gaitasun handirik ez dakat. Eta ja, esianen azkeneko zera horietan janakan. Abesti batzuk sukaldatuta, ideia batzuk, ez nekien nora joan altzien, zer egin ezaken haiekin, baina zeo zerbait. Eta hortxea, seginen ensaiotxo batzuk, grabaziotxo batzuk etxean, eta Zelanda jaio da, hemen txegaude. Kantuak entzun ditugu, aurrerepen kantuak, jendeak egin nahiko du, noiz hariko da Zelanda zuzenean. Egia da, bi kanta entzun diela, atera dion diska motz honetan, 3. abesti badau, bakarrik hortxe gongo dana, eta zuzenekotan bagaude pensatzen. Aste hartien bertan ensaiotxo bat eukiko diau, astelenien ensaiotxo bat eukiko diau, zeia dataren bat etorri zaigu datorren udaberrirako edo, aurten oraindik lasai ibiliko ga, baina datorren udaberrian edo hasiko ga egur pixkat ematen. Eta talde handi batetik, Power Trio batera? Power Trioa da, baina zuzenekoan gehiago izango gara. Bai, bigarren gitarjole bat egongo da, eta teklatu bat ere eukiko diau. Beraz, azkenien, hainbeste ez moztu. Oraingoz, disko txiki hau gozatuko dugu, eta denborarekin zuzenekoak. Hori da, exactamente buruan dakauna. Orain hauxe, jendei pixkat jakusi dakauna, entzun dezala, irratitan ere badabil, eta laster zuzenekoak. Hortarako biziga. Bertan ikusiko gara. Espero baietz. Eskerrik asko zuei. Gaude, Bulego taldearen estandean, eta beraiek arduratu dira gaur, Ahotseneako kontzertua irikitzeaz. Beraiek abiatu dute, gerora 50 taldeariko diren plaza hau, eta kontzertu beroa izan dela esaten dute. Bai, eix izan oso guztua, guretzat ardura ondixe izen da Ahotsenea aztie ez, gure lehengo azokie, gaina Ahotsenea irikitzen, baina publikun arreri oso ona izen da eta oso pozik onga. Zan daiteke, Bulego taldeak urte honetan segurako estanda eman duela, aritu zarete kontzertu esente egiten, eta ekimen ezberdinetan parte hartzen gainera, ez? Imaginazioaz lepo. Bai, eix izan aziratik, pixket aizie kontra bezala tokau zitzaigun, ez? Lehenengo kantuek alera genunetik konfinamientue etorri zan eta hori dana, baina intentau pila jartzie, burue puzkatzie eta alde hortatik guzta gaude. Nik guztet proiektuek hartu lan hortasun bat, musiki ez aparte beste gauze batzuk eskaintziena, eta hortantxe gabiltza, buru pixket puzkauek egon gauze bakoitzien, eta zehose diferentzi eskaini nasen. Eta urrat txikiak emate, baina pauso sendoaz, ez? Hasi zinaten kantu batekin, gero beste bat, eta azkenean, hemen zaudete disko batekin, ez? Xabi galetuko diot hori. Azkenean,
jendeak kantu ezagutu ditu gauzak, eta ja badago fisikoan behintzat, nahi duena entzako, disko fisikoa. Hori da. Azkenin, erabaki genuen pixket, jendiei pixkenaka diska berri hau izangoana erakusten jutia. Eta hortako atea genuen maietzin lehenengo single bat, zentzala hueltan da, eta gero iraien atea genuen pizten ari da. Eta bain dala biegun ostegunin, atea genuen zer ez da herrien marenekin kolaborazio bat. Eta bai, azkenin 3 kantosek ata ondoren, eta disku da euskela 8 kanta, eta daula entzun gai, fizikon da, plataforma digital danetan. Ederki, bertan ikusiko gara, eskerrik asko. Gaude Mikel Urdangarinekin, eta nobedadea ere bada, zure lehenengo diskoa, berargitatu delako, eta gainera formatu pixka diferentean, azalean pixka, diseinu aldetik aldaketa badira, ez? Bueno, soinu aldetik bermasterizatuta dagoela, aipatu, eta diseinu aldetik aurreko disko horrekin zerikusik ez daukana. Hemengo edizioan letrak irakurri aldira eta aurreko hortan imposible zen. Ez genuen kontuan hartu, hain importante den gauza bat, detaietxo bat, letrak irakurri alizatea, eta oingo honetan, alain urrutiak egin dau diseinua, eta garbi, eta zentzillo baina oso elegante egin daulana, eta bai. Atzera begira jarrita nola ikusten da horrelako disko bat zure debutekoa, hautsak arrotu zituen bere garaian, lehenengo diskoarekin kasu izan pixka zabaldu zen, eta hortik aurrera, hainbat disko etorri dira, eta dozenaka kontzertu, ehundaka kontzertu, nordaki? Ehundaka, ez da, pentsazazu, eta 5 urtean, bai, ehundaka kontzertu, ehundaka elkarrizketa, eta ehundaka beste gauza asko gehiago, ze musikakin gauza asko tortzen dira batera, bakizu. Batzutan zaila egiten jata, Mikel hortan errekonozitzea nire burua, ezta? Bai ahotsa oso aldatuta dago, bai musikalki beste toki baten ikusten dut nire burua, baina bueno, orduko Mikel hori oso benetakoa da, hasierako Mikel da. Freskoa da, alabeharrez freskoa da, hasi berria delako, eta bueno, antzekotasunik badaukagu, ez da oraindik oinak guztiz lurrean ez daukagu orduko Mikelek eta oraingoak, amesten segitzen dugu, eta nahiz eta igual musikalki beste toki baten gauzen, baina bueno, persona bera gara. Ederki jarrai hortan beste 20 urte, odena delakoak, eta bidean topatuko gara. Edo gehiago, ez da? Alba da beste hain beste. Bai. Eskerrik asko. Willis Drummond taldeak ere lan berri bat ekarri du azokara, ez genuen espero, baina bapatean akustiko bat atera duzue, kontzertu bira egin duzue disko autolaratzen, non taldeak moldatu dituen bere kantak beste formatu batera agian garai hauetara egokituta, ez? Hori da, azkenean pandemiaren historioa hasitzenean ez ginakien zer egin, ez ginakien zenbat denbora iraungo zuen, eta ikusiz iraungo zuela, moldatu ditugu kantak, niri batez ere agarro egiten zitzaidan pentsatzea egitea betiko kontzertua, rock'n'roll bortitza, jendea jarririk edo eserita aurrean ukanez. Orduan gu ere jarri gira eta goio ez da egiazko akustiko bat, eta entzupatzu ditugu instrumentu batzu, baina bai ambientalagoa eta moldaketa bat, eta hori grabatu dugu eta orain aurkezten dugu. Jurgi, beti jolasgarria da, ez hartu zure kantuak eta beste moldaera bat eman, ez? Bai, jarrateko plazer handia hartu dugu, lehenik pixkat ikustea zer zen garantzitsua kantu bakoitzean, melodiak eta ze gauzak atxiki. Eta gero joko oso aberatsa izan da, hori egitea Vincent Bestabanekin sartu dena taldean, eta berarekin bermoldatzea kanta hauek izan da ere oso zinez plazera eman digu, eta ez da bakarrik izan olako bertsone merke bat edo, baizik eta zinez orkestrazio berri bat eta biziki interesgarri izan da lan bezala. Akustikoan, elektrikoan, beti gozagarri Willis Drummond zuzenean, bertan ikustera kontzertuetan. Eskerrik asko.